Egunon. Bueno, Astra, igual, ondala, inize egun urtetik hasi donaz. Astra mila bederatzen damaz izen sortu zan, enpresa, enpresa bat izan zan. Bueno, importantzi bat deko, Gernikeko herri zentzat, importantzi simboliko asko deko, batetik, bombardaketan zutunik iran ban erekin bakarrenetako aizan zanako, eta bestetik, bombardaketa hostien, ba, jente asko bertan lan egin eta hortin janbarako, ez da, janbarako. Kontradikzio hori bizi izen zahri izen ban jente asko, batetik, euren erreizia bombarako egin bian eta euren bombak, oza, edo, armak fabriketan urten bat izen zin aurrera, baina lan izen zan ez da, eta Gernikeko familia asko, zera, gerran etzi eralduienak eta bar, ba, horregi esker bizi izen zin. Astra mila bedatzen dara eta mazortzi zen itzi zen, modu nahiko, bueno, modu desastroso baten, langile asko kalien itzite, zoran dizekaz, eta bat. Eta, bueno, herri zen badekoa, nolako sentimiento bat, astra ninguren, ez da, bueno, astra herri zentzako izan bia zala, sentimiento hori batzuntzako modu baten, modu baten ikusten bian beste baten, baina, momentu jakin baten, ba, interes, ez dakit interesa ditu, baina interes sano, sano, hiru interes sano diferente bat duziren, astan ingurun, ez da, batetik, herriko musikarizen elkartiek lokalak, lokal publikoak zikinuten basan, bestetik, gazta esan da diek, urtiek eroazan, ba, gaztiek ala urtokazten honeko lokal baten gainen, lokal baten beharren gainen berretan, eta amaitzeko ba, herriko kultur eta gizarte elkartiek ba, espazio zenbaltien eukibien, ez da, orduan, ba, momentu jakin baten, pentsatzen da, beharrezko espazio hori gazta dela. Hori pentsatzen da, eta 2005-eko abenduen hogeita dagoen, ba, gaztiek okupa hoiten dabe, denen baldiz. Okupa hoiten dabe, eta okupazio horren inguren oso importantik izan zen, aurretik sortu zen zarie. Lan handi zen izan horren inguruen sare bat sortzen, sare diverso bat, inklusibo eta diverso bat, diversoa zentzu askotatik batetik parte hartzen bien pertsona naginen aldetik, jatorri zen aldetik eta baita ibilbide politikoan aldetik bebai, ez da. Bueno, astra okupa hoen zen, urrengo gunien desaloja hoen zen, eta dozkalago eta gero prentxaurreko bat egin zan, eta guztot prentxaurreko horretako argazkizek, ba, astran, ordutik aurrerako ibilbideko nahiko argazkio nada da, ez da, ba, guztun da, hori, ba, jente oso diferentie manifestazio bat era deiken, bueno, batetik manifestazio bat era deiken, eta gero astra nik entzako kolektibua orkesten, entzeko benteko zer izan zen, eta hori, ez da, ba, beste, ba, igual, ordura arte alkarren bibetitzuten ez dut ziren pertsonak batu izien proiektu bat, ningu duen, ez da, kapazitatea hori ekiban momentu horretan. Orduen, momentu, sortzen da, ordua egiten da, eta sortzen da Astra Gernikentzako kolektiboa, eta iru eskari okio bat zan, ez da, batetik Astra publikoa izetien, bestetik Astra erekin soziokulturala izetien, eta maitzeko derugarruna, Astra netorkizune, modun parte hartzaileen erabakitzie gaztien, herriko elkarte sozial eta kulturalen, eta norbanako anartien. Eta horren inguren aztunda jentia lanien, eta igual, horreta horreak egin joan gonaz, urte 2006-ko otzaien amazortzi zen barriko okupetan da, informazio asko batzen dalako, eta bueno, jakin indulako, ba, gauzak ez zirela esaten dozkoen moduen. Eta maiatzan namarrien, momentu horretan egon zen, herritaran presiño gaitik, ba, tatien manifestazio oso handi bat izalako, astra publiko ale mapien, eta iritzi, Gernikeko iritzi publikoa, ba, astra proiektuen, ondioko proiektuen gain zen horren, bera, ez da, baina idea horren bintzen, astra edrizentzako izetien, alde egon zen, gero ja, beste gauza batzutan, oza, punto horretako lehenengoko partien behintzat
alde, ozan, ez da hartu dut erosien ban eraikine subastan aurten zanien, kibera prozesu baten anostarako eta orduan subastan aurten zanako ez da. Orduan, betetan die, erasetan dugu, eraikin hori, batik publiko egiten da, zora lehenengo eskarize, pigarrena, esaten dugu, zera eraikin soziokulturala izango da, eta orduan izango da, eta orduan geratzen zan irugarren puntu, ez da, eta guretzako, oso importanti izan da, hau da, eran erabakizunen modu parte hartzaileen erabakitzien, eta azken baten hori izan da, bueno, astrako prozesu osoan parte hartzi izan da, oinarri nagusi ez da. Orduan, instituzioetatik kanpo, 0 kilometroa parte hartze prozesuen jartzen da martxan, eta ba, oso harin izan da, prozesu horretan, prozesu horretatik urtaten da, astra proiektuen zirriborroa daiten dana, besteak beste, eta hau batez ere gauza batez geratu gara hortik, gauza asko erabakitzen dio, baina batez ere filosofizea askeratzen gara, betitzen dugu denengo prozesuen astran filosofizea erabaki zala. Astra parte hartzaile, autoantolatue, sortzaile, euskaldune, feministie, kulturen artekoa, sustengagarrize, beraunaldien artekoa, antimilitaristie, memoria historiko duna, eta diru irabazi askorik bakoa, ez da hori da lehenengo prozesu horretan erabakitzen da, zer da astra, astra hori da, ez da. Bale, eta hori orkestun da astra proiektuen zirriborro moduen, ez da orkestun proiektu moduen berez, ze proiektu hori prozesu bat ere zikusten da, ez da hori da prozesu bat, aldaketa konstantera zabalik dauna, ondinoeko behar aldaketa konstantera zabalik dau, orduen hori, ez da ikusten, ez da proiektu amaitzu bat momentu baten bez, ez da eta hori bez. Hor, prozesu, bueno, hor, ez da ikipare bat urte edo gazetan dieta hartanetan, eta... Nahi duzuna. Ez da, momentu bat nire dira sozio, esan bidatu, baina, oza, da, bidatu, baina, ez da, ze momentu eta da burtu. Orduen, bueno, gobernu aldaketa bat dago, ordura arte EAJ egon zen, EAJ eta EA sartzen dire, eta karga proba batzuk egiten die, eraikinen karga proba batzuk egiten die, eta karga proba horretan urtean da, eraikin oso txarrien dagoela, eta astrakorunda horiek erabakitzen da, hau, bueno, ekimenak antolatzi itziko dutzola, baina ez dutzola itziko okupetik ere, ez da okupetik jarraituko dagoela. Okupetik jarraituko dagoela instituzioetatik, edo udaletik, astra proiektu onartu arte. Horrukten zan proiektu hori, bertan, oza, eudala nada dira ikin horretan, parte hartze bidez erabak izan proiektu hori aurre erun osala, onartu arte. Ez da, eta hartzen da martzan, astra batzuak, bide, astra batzuak bide esan, Herriko udalien ordezkaritza, bueno, ondinoko da, de hecho, herrizen ordezkaritza deken alderdi politiko guztizek eta astrakoordinadorako kipiek batzen da bezen batzorde bat, ez da? Eta hor, azten die, jarelkarrizketak ezin izen astrakoordinadoran eta udalan artien, baizik eta ordezkaritza deken alderdi guztizen artien, ez da beste, ba, astran, ba, ireki dura hori eta gauzak balik eta erritar gehizena nartien eta zabalen egiteko asmo horren barruen, nola, nik uste nendu dako ez da, eta ez dugu, lako konfiantza aldeik demokrazio ordezkatza gien, baina tiberien, ba, bueno, zera, duen minen balik eta ordezkaritza handizuna zerbaiten ez da. Eta hor, bueno, hortik urtetan da, sinatzen da akordizo bat, uste da, 2008ko guztailean, akordizo bat sinatzen da, akordizo bat nara bera, bueno, eta plenotik pasetan da, astra proiektu erugu da aurrera, batetik, bestetik, eraikin eberrera eki egingo da, eta hor, bueno, alde bizek imarken duna legine diru publikoa lortzeko, irazten da jasota, berrera ikuntzari emoteko, eta, bueno, bat kilometroa parte hartze prozesioen denin behik izan berroa, hau da, zer izango zazelariko zan berrera ikuntza hori parte hartze prozesio baten bidez erabakitko zela, eta baitzeko, udalak tarteko espazio bat itziko zola astra proiektu hori, kalien dago neskero proiektu hori lingo zan, ez da? Bueno, hor,
espazio horren lagapena ez da egoten, eta duen gazta zaunariko gupe goiken dugu espazio bat, kerniko gaztetzi izan dena lagu urtez, baina, bueno, igual, joan gopaseko naz, bigarren prozesura, bigarren parte hartze prozesura, ez da. 1 kilometroa parte hartze prozesuen, batetik hori, eraikin ez lan, nire eraikiko zan, erabakitzen ibili ginen, edo erabaki lehen du, batetik, ba, eraikin, ba, balioa dut nintziaren, eraikin autosuzientik izan beharko zan, zera, alde energetikotik, eta bar, gero, horre gauzak ez die bete. Beste alde batetik, espazizoan banaketik, ez da, zelan banatuko ben duen, barruko espazizo hori, eta kasu horretan bai bete da, ez da, ba, espazizo zabalak, ahalik eta hormak itzien, bertan egin ziren gauzak, bueno, alkar ikusteko, zora gauzen egiten alkar ikusteko, eta ahalik eta interakzio gehizan sortzeko, ez da. Hori izan zen bat kilometroa parte hartze prozesue, eta horren ostien dirua eritzen da. Eusko Jaurlaritzako zera sormen lantegiz den partida horretatik posibilitateak sartzen hau da udalari 1.300.000 euro ordaintzeko astra zeratuteko berrera ikitzeko guk askoz diru gehiago kalkuletan egin duen, egin zesan, barizioko gara, nahikoa egitzu ginen. Eta, bueno, rebote asko pasetan dio, hori pasetako, baina hori minutzetan ere ezin dut, esan du. Eta, bueno, gai nahiko komplejoa da. Eta, diru hori eltzen da, eta eraikin berreraiki egiten da edo, martxan jartzen da berreraikuntzie, momentu horretan guretzeko nahiko harri gari zesan, esan duet, gaztetzien sartu ginen, eta burret, denbora asko emoteko asumagaz, ez asumagaz, eta baina ez genuen uste, ainarin berreraikiko zanik eraikin ez, diru hau asko kalkuletan ditudako, gireko zara, ez da, eta esan momentu ekonomiko horiko nena galera, horako diru inbertsio baterako. Orduen, bueno, ja obrien batzak jarten danien, obrien egiten da bitartien astrako, bueno, astrake azpigintura lantalde bateko, arkitekta bateaz eta arkitekta teknika bateaz bereziki, bueno, beste pertsona batzu du, ni haurek astero gozien obrien supervizinua egiten, baina horregaz batera jartzen da batzan, kudeak eta engarriko, parte hartze prozesu, ez da, ja, erabakitzeko zelan, baina ere ikin egongo da, hainbeste denboran zazpi urtez, ba, horrena, nimerroetan nomara, praktika batzuan martzan nimentzen, eta jarri baiteko behar zelan kudeatuko zan. Ego alapuret, komentako dute, oin zer dagoen astran edo zelan da, edo da nada, lakoa, maitzuten joateko ez dakitzen manen bera dute, baina, ofizial, gero emanan dizkizut beste bost. Ah, bale, bale. Ah, ondo, bale, bale. Bale, bale. Oso ari nintzen da, bale. Normalin bi hor duko txapak emoten dut, eso, nire nire. Reala da, bale, da, osea, esta esatera zinio bat. Bale, bueno, perfecto. Gure nertera, ze, laburpen nahi, eko, den bori, eko. Edo jarraitu nahi badu, laburpen egin beharrean igual nahi bauzu jarraitu. Bale, bueno, ez, denbor gauza, egote esateko dineko, historiz den partia nien dut nien badot. Bale, bueno, Astra, zera, inauguretan da, igual gaur egun gari buruzen, bera, Astra inauguretan da, inauguretan dugu Gabonetan, eta, bueno, ba, igual, pregunta batzuk, edo, gure gure egiten, ondo otzago zen pregunta batzuk, hasiko naz, bueno, batetik zer da Astra, normalia ez zago hori zen bat jarri izan astrari, astranari astra moduren jogo berba, eta ez dugu arazorik eukin honen orkestan izan bat jartzen izan bat zuen, ez da, gero, sormen lantek izan roi hau zan nien, apuret, zer oso sentitzen ginen astra sormen lantek, ia jakurtzen gindu ginen zera periodikoetan eta horako dikurtan, ez da, eta horako, eta horzenak eta apuretin behar izan gindu norren ganean, eta
kontu da, aztan inguruen, ba, berba asko egitea esela ez da, probete astra gaztetxie, astra kulturfabrika, kulturetxie, zoi, somno dantekize, ez dakit, ozai, nindu nolako zerren dela, eta nolko nazien jentik, erritarrak, azken inizio, nire estaiako erritarrak erabiltzen da bezena, bestek erabiltzen da bezena, baino, erritarrak erabiltzen bi esela, ba, ez dakit, amara mos, berba diferente, astra, berba ikiko estat, guk, koordinari modu baten moduren baten deitu behar dutzen eta kulturarako fabrika asoziala berbera egi bat, baina sekulo ez gauz guztu, guztiz guztu, da horrela ez da, eta apur bet, oin tekoenteko un diskurso, egin komentatun dugu lehari da, ba, da, berez, bakoitak, oza, azkenin astra errizek, eta erritarak aprok eta kospaizio bat da, erritarak egun nahi kospaizio bat da, orduen, erritar bakoitzak, gure dagoen moduen deitzi espazioari, gure dagoen moduen pentsatzi espazioari, oza, gure dagoen moduen, evidentemente ez da, ezin da pentsau supermerkau bat, ez da, baina termino bat zundatuen, eta modu horretan apropieti, ez da, esaterako gazte bat egitzako gaztetxe bat bada, gaztetxe moduen erabiltzie, berantzako gaztetxe bat izatie, eta kater bat atratu nagoenien usosan atratu da dagoan, astra gaztetxe indintzi, ez da, sortzaile bat entzako, pintore bat entzako, bertan erantzuko agarrapintzetan duena sormen lantegi bat bada, sormen lantegi bat izatea, sormen lantegi moduen erabiltzie, eta hola, nikio, erroaren gari, etzetera, ez da? Beste batzuk astra dikiko zagut, listo, eta euskara bat ikara, ojoan, ez da, ze? Bueno, nik ustot, identidade, apruet, identidade asko egiteko zera horrek, ba asko mototzen ere egin ez da. Igual kudeak etien ganien, astra, bueno, erritarrak, hola, definizio laur bat emotiaren edo, erritarrak kudeatuneko kultur eta gizarte espazizo bat da. Berez, bilen behin, eitzen den, bueno, astra koordinadora kudeatuten dugu, eta zorra astra koordinadori asamblea bat da. Asamblea ireki bat da, bilen behin edo bilen behin batzen dena. Eta bertan hartzen dire, erabaki nagusiek oin arte, normalien parte hartzen prozesuetan batu da asamblea hori, eta horien momentu horretan ez gauz parte hartzen prozesu bat egin, eta azta tengo 2 kilometroa, baina ondio ez gauz hartu eta horien, asamblea, horre da gitzea asamblea bat egin duen ez da, eta asamblea hori da ez dako hartu nari, asamblea horretan hartzen dira plake... Bale, bai, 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 hartzen dira erabaki nagusire, eta horrik aurrera, azten gara lanien ez da, eta gauz, lantaldi egin gauz, egin gara lantalde bat, egitarraue, komunikazioa, azpiegiturak, diru zaintza, eta uste dut listo, gero sortzen dira lantaldiek gauza espezifiko batzutareko, baina kudeak eta ari begire zehatu dira garek eta lantaldiek bitzien egiten eta alik eta eragin korrenak izaten, eta gero astero batzen da, gero koordinazio talde bat ere, edo. Bi pertsona dauz kontrateta, jornada dire, bat barrako ardura dure, eta bestie bitartekari ze, egizen eta astra kondorain arteko zubi baten moduen ikusten da, eta ezin dago bere gain hartu lantaldien lanik. Lantaldiek euren lan nahiten dabe, eta bitartekari zek ezin dago astra kondorain lanik bere gain hartu. Osa, astra kondorain aparte bideo lan, ez da? Osa, bitartekari zek dago bakarrik, harreman horretarako derrizun, eta azkon arteko harreman horretarako. Bestalde hori, bueno, astra erreminta bat da, baia bide bat zundia, edo gara mesku dauzenak, edo zen erritarrek erabilia eta bezenak simplemente bertara joan da eta zela nekien da bezan, eta alde dute, eta bitartek ari zorretarako da, hori balia bide horretara, jentik balia bide horretara balia bide da duteko, berez guk ez dugu ekimenik antolatzen, espada kontzertu bat ikien, bilien, behin dirua terateko, bestela egiten dugune da elkarte gazte normalakoa kantoratu den da bezen ekimena kantoratu dira erreztu, balia bidiek hor da oselako eta... Bale, perfecto. Ba... Marikio, egin, eta gaina. Bueno, hori, eta, bueno, amaik egin gote esaten, astra bat ez dara,
gentie alkarreaz pentsetan, gentie movimientoa, gentie parte hartzen, eta eraikin bat baino gehiago proiektu bat da, ez da? Eta ez da, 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 eta ez da